Begiratu, nasketa, ura eta olioa. Hasiera batean ematen mundu naztu behar diala, baina bota pixkat, bota beste pixkat, eta ez dia nazten. Nasketanak ezin dute elkartu. Adibidez, mortadela eta nutela, elkartu aldia? Bueno, bai, aldia elkartu baina, nasketa, pixkatraketza izango zen ez da? Badi, zergatikan primeran plataformako saio batean nazten dituzte tatuajeak eta jatekoa. Jatekoa eta tatuajeak naztu. Nola demontra izango hori? Zingoitu tatuajeak. Txipiro itintagin nola? Horrek edo zeukiko. Txipiroian usaina. Ez detu lertzen. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Mikel Aginagalde. Ongi etorri, berdin, placer bat. Bueno, Aginowski bezala iz ezaguna, ez da? Zen artiz kritikoa Aginowski, da izen normala Mikel. Mikel, ados. Bueno, eta zezan bernian, nola ustartzen dek gastronomia eta tatuajen historia? Ba, hori begia produzioaken ideia bat izen zan, horrek atera zeben ja lehenengo temporaldi bat, eta ni bigarrenenako etorri naiz, eta ez dakit, nahi jaten emote oste, eta nik itzutze dute favore hori tatuaje batekin. Ona, bai, gastronomian arluan, zera, basika dupatekin bat ere bisitatu ekela, ez da? Bai, hortengo temporadan ez dizen dana jatetxiak, eukitzu txokuak, pintxo tabernak, jatetxiak eta upategi daude, bai. Ba, badakit upategia nere arrebakin nintzen dula, hor saioa. Hori da, amaiakin hor ginen. Eta animatu zen amai eta tatuaje itea? Bueno, ba, amaiakin horre bilik ginen, tirabiraka, eta hortako saioa ikusi beharko da. Bikain. Bueno, saioa hemen ziok, ez da? Dastatu, eta gaur elkarrekin patata ingo jau, beteta, saltxa erbatekin, daldi berian ondo pasa, ez da? Ondo pasa, da... Karri alde tatua jatzekua, karri alde? Tatua jatzekua, ez, gaur etorren beste lanen batzutera. Bai, gaur labana eta mingaina. Gaur lehenengo jan, eta gero ikusiko tatuaje irabazten dozun, no sé. Ondo pasa ingo jau, eta gero gokua. Bueno, lagunak eta Aginowski ingo jaunadek patata betia, ikusiko zuen, 3 ilar eta arrautzakin, eta gero esan duen bezala, saltzea batekin lagunduko dugu. Baina hau ingo dugu niare bai, gero ingo duguna da, gainerretzea sartu labea. Eta hau den egiteko dago hemen patata, uretan negoziko deula, eta gero ingo dugu ustu, mamillatea hor leku utzi, eta hor barruan sartuko dugu tipulina goxatuta, 3 ilarrakin, behin hori ondo goxatuta da honian, ingo deuna da, arrautza beste alde uretan negozi, baino barrutik nahiko gordina utziko dugu, zatik angeo labea sartzen denean bukatu ingo daitea, eta gero ingo deuna da, patata bete, indeun nasketa guztiakin, arrautzeko zeia gainean jarri, gurin puxketa bat, eta hoi gutxi balitz, gazta raiatuko dugu, eta labea sartuko dugu erretzea. Kompletísimo. Kompleto. Bueno, kompleto, baina guen dikan gehiago beraztuko jau platera. Zeatik hemen dakaun, tipulina gurinetan goxatuko dugu, behin ondo goxatuta da honean, bertara botako dugu gazta urdina, gero esne gaina, birrinduko dugu dana, eta eskaian puntu bat emango jau, eta piperra utzan are bai, txukun jarri, eta gero plateran gainetik botatzeko. Ados? Perfecto. Venga, ba, ekin dira esaiogun. Esatean bezala, hau nik egosten jarriko eskiak. Zuk zuzen bioten, eta nik hor jungo nahiz. Betu, nik ingoten kemen hau, lauki txikitan, eta ik ere bai. Ingo dira, sustarra eta txortena kendu, lehendabiziko geruzak kendu, eta bestia txikitu, goxatzen jartzeko. Txiki. Eta ber, hemen esan dugun bezala, patata egosteko, adibes hemen, lapiko hartuko ait, alde batetik. Bale, urez bete, eta gero, hemen, sartaitxo bat, tipula goxatzeko, eta beste bat, krematxu egiteko gazta urdinana. Venga, eta guain, laban nahi, eta mingaina eman bertzio. A ver. Bueno, nauzi, kontatu. Zu kontako estazu, ni kontako txut. Nik aldetuko eta kontatu. Vale. Zesan bernian.
bigarren denboraldiak, ez da? Bai. Gastatu, leheno, zenba saio izan zian aurrekoan? Aurreko saioan izan ziren 8 atal. 8 atal, bai, bale. 8 atal Eta izan zenba ziren. datoz, oenguan? Oenguan baitza 8. Beste 8, 8 atal. Baina, kontatzeko dukat, 8 atal, 8 sukaldari, baina 8 tatuaje baino gehiago egongo dira. Epa. Orduan danak Bai, indu bai. tatuajea, o baten binak agundek? Hor zeo segonda, bai. Vale. Bai. Ona. Orduan, bueno, daztatuko dinamika nahiko kuriosua, baina simplia. Nola hasiak, a ber, kontatu igu pixka, zatik hemen ibili nahi, a Ba, ber, betxu. tatuajea eta gastronomia eta... Hori zela lotzen da. Nola? Hori Bueno, zelan, Euskalduna eta najatekoakin lotze jau. Bai, a Hori ber. garbiziok. Nik uste dut hemen sukalaritza saioak beti daukela tiroia, eta hau izen da pixka frikixegoa, baina, bueno, sukaldia tatuajea lotzen. Bikain. Ni, tatuatzaile bezala, Bai. aurkezle bezala, hurbiltzen naiz. 8 sukaldari ezberdinen bai jatetxe, txoko, ero tabernetara. Bai, gastronomia inguru Hori da. no? Vale. Eurak ezagutu, Bai, eurak neri pixkat euren lan itxeko modua erakutzi, ados. bertako kuriosidadiak eta tirabira kontau, eta nik behin eurek prestautako platerra probau, eta pixkat bizto buenua emonda gero, Bai. ba, nik planteatzot tatuaje diseinu bat. Espreski, Eta behaiek hori bazekitegia, hoi jute izarea ezautzea eta behaiek neguan diketzekiteko hori, edo nola ziak hombre, historia? nik uste dut eurak abixuta, Ja, iguala, ja Ni bazekite tatuatzaia naizela, eta nik ez dutela... Eta gastatu ikusi bai esaioen bat, bazekite nundik nola ziaken, ez da? Hombre, eta hoxe, eurei ja kontatzen jakuen. Zu plater bat prestoko zu, eta kamisuan tatuaje bat egungo zu. Eta platera didez. Platera, ze plater? Ik eskatzen guan jatetxea jundain nahi ben eskau? Ez. Behaiek alkatxofa bat jan eman da ibei alkatxofain, o baten bixiguen da behak bixigua egino. Gutxi gora bera. Historia. Eura planteatzen zeben euren plato estrella, Bai, eta gero nik bueltan, ba, bueno, saiatzen itzan, pixkat esperientzia hortatik, hainbat idei hartzen itxuan, eta eurekin lotura zeukan zehose planteatzen. vale. Baina, gero, tatuajea zertziak gehiago. Jatekenan arira, o itekenan arira, o bere Danetik bizipena eta dago. bere historia. Zatikan, igual batek laneko zerbait iztik, nahi, eman bizita guztia zonian, ez da? Hori. Igual Claro, nahi beste ba, zerbait. hori adibidez, eurekin berbetan, Bai, ba, eurak be komentatzen jute zian. Ba, behitxu, nik ez dakit, gustatzegat peskan ibiltzia. bai. Baina eurak justo, igual, txerrixakin indako plater bate planteatze osten, orduan, Bai. nik hori hartzen itxuan, ba, pixkat, platerrak ze daukan, bera ize gustatzakon, eta saiatzen itzan, ba, bueno, pertsona horrek, hombre, nik platerra jan, eta ni etxean noia, eta listo, baina pertsona horrek tatuajia betirako eraman bidau. Dodi gabe. Orduan, ba, hor sarriatzen Eta- ginean itxen zehose Eta txukuna. adibidez, tatuaje hori. Ik behai soñian jarri baino lehen Bai. erakuste ion, o beha itxuitxuan Ez, iketan ez. konfiatzen zian da jarri teitzan hor tatuaje egiten. Bueno, 5 minutu lehenago erakusten. 5 minutu lehen. Da saiatzen izan beti bi aukera ematen. Vale. Vale. Osea, bi aukera bikin jute ditzan. Ni beti bi aukerakin juten itzan. Orduan, eurek bi aukeretatik, bat, ero bapes aukeratu, eta gero sufridu, Eta gero sufridu. eta etxea posik. Tatuaje handia tokatu zaizkikitia, txikiak izan dituk, edo... Neuri tatuaje txikixak itxea guztazgat. Bai, eh? Bai. Ba, ez da, kagain txikiak, ez da? Idazkaken Bueno, tamaina diskretua. Hori zede, txikia Hau, handia. txikia. Bai. Eskuan tamainako zeo zer, Ez que gau hain batzuk ikustituk izar txiki batekin, ja, beste behar datu du, bizkar batzuk guztia olako errapatuta. bolagarro bat ipurditxik leporaino. Vale. Eta kolorekin da hola, hiri guztu zeike koloreak eta sartu ditu jendia, edo? Danetik egon da. Batzuk Danetik egon animaldia da. koloriakin, beste batzuk txuri beltzian, eta beste batzuk potolo, beste batzuk fin. Bueno, Danetik nire eukidau. bazekiat, nire arreba jundekela. Beste protagonista. Ze jende gehiagon etxian Vale. honen, zeintzuk Ba, izan ber. ditu konbidatuak. Ba, ber, Nafarrotik Luken doku, hor baserri berri tabernan, pintxotan espertua, zure arrebia, Bai, Bitxor Kas, ezautzen duzun beste personaje bat, artista arragoan hori. gero John Hill bidekotik, Bai, Baiasone Labairu, Portugaleteko El Paladarretik, ados. Mikel Konde Labe Jatetxetik, eta azkenik Aitzol Gasteizeko Toloñotik. Jope, oidek, Eske, hori. asko izan ditugu, eta Nahiko ja. indek danetaz goratzia, nahiko indek, Bai. ondo. Eta bakoitzak tatuaje bat, ero,
edo gehiago. 10 baino gehiago inbaituk, katzila 10. Eta hor bazekak baten batek atzea gotatzia. Bai. Bai, eh? Bai. Hombre, otziok derrigortuta itia tatuajia. Behin inda, ez dago bueltaik. Bai. Jakingo zu. Gaur egun bada, borragoman batzuk eta laser batzuk eta histori batzuk iketu duteko. Bai, ez da? Sufrimendu doblia. Sufrimendu doblia eta gero gainao zikatrizak gelditzen dek, ez da? Hortako ni beti gomendatzen dut, beti, zeo, ondixea guain da, tapau. Orduan txikillakin hasi behar da, ez da? Txikillakin hasi, poliki. Bai. Ez, bueno, eurito antatzen jakuen, hori da, zuk botaizu, por sakaso. Dikain. Eta ze gauza jandituk, ze daztatuek leku horietan? Baditxu, plate erroso berezixak proba ditxu, danetik egon da, Neube gainera, ez pentsau ni naizela gola alta kozinako esperto bat. Baina jatun hona izango. Jatun hona naiz. Ni gainera, ona baseuan gero formal portatzen izan da, min gutxi hau itxen. Minan historiak, segun zenei, min gehiago itezu eta segun zenei gutxo, baina segun nun itekene gauza desberdinak, Zateik goiko azalian, o beiko azalian, edo hemen azpin, o bazeukela leku batzuk kritikoa dianak, ez da? Normalian, hau da pixkate anatomia klase bat izango zana, baina normalian gorputzian kanporan ikusten dian ataldanak, azala pixkat gogortuta, eta euski jamatik egin leku alegia, ez da? Horia kurtiduta dago asuntua. Baina aldiz, barnekaldekua, bazuk ezaguzuna, saietzak, hemen barnekaldekua, hori zeten da pixkat xamurraua. Igual animaliza bezala. Peixkitu bat itek hemen edo hemen, da hierritek, barruan gehiago itikela mina, ez da? Okelabe jaterakuan samurraua izango da. Iztarren barnekaldeko atala, eta... Seguro, muskulo gutxi jo, eta gero ezur puntua garrapatzituken lekuare bai, horrezatien minen batikela, edo... Hombre, pikau itxen dago, Eta saratia bentzuten da, horratza joten da denia, klonk. Eta jendean noen sufritik gehiago, hor adibes iklinea bat iten dek, ez da, lehendabizi marrazki iten dek, o dibujua, o artelan hori, eta gero betelanak iteituken nien horre bai betelan horietan jendeak asko sufritzeik? Bitxu, hor dago pixkat kuriosidadea izan da, lineak normalian min gehiago itxen dau. Sakonako ekelako, Bai, sartu bida pixkat fuerti hau, jun bida pixkat amatxete. Hori da, bai. Behin sartu da, bra. Baina, bestalde, zuzoianian ja, ordu terdi, bi ordu, sufritzen. Gero hasi betetzen. Bai, horra dibidez dago, kuriosidade bezala jende asko pentsatzen dau, kolore txurixak min asko itxen da dela. Baina hori zeten da, kolore txurixa izeten dalako, sartzen dan azkenengo koloria. Da ordurako ja gorputza dago. Zenek itei min gehiena, azkenengo abdominalak, no? Hori da, hori. Aurrenengo bezala, baina azkenengo min gehiena matek. Bueno, launak, hemen txe, itzein da itzein, eta tipulinak asuntan, goxatzen utzi ditugu. Bat, oliotan, eta bestiak urinetan, eta patatak egosten daue. Eta bitartean ingo deuna da, erreportai bat ikustea jungo gea. Gaztelu ostatua jungo gea, eta hane, ea arreite du jana. Gaurkoan, ea se prestatu duen. Goazen ikastea. Haupa, Joseba, eguardion. Nere izena Aritz Ertzibengoa Gaztelumendi da. Errenteria horeretan gaude, eta gure jatetxea, Gaztelu ostatua, erakutsiko izuet, eta errezeta goxo bat egingo du. Nere gurasoak ireki zuten, Gaztelu ostatua. Ni gaur nintzela eta hilea beltza nuela, duela iaia 40 urte. Eta orduz geroztik, etapa ezberdinak euki ditu, Gazteluk, hasieran bane gurasoek taberna bezala erabiltzen zuten, bokadiluak, pintxuak, plater kombinatuak, patata tortilla oso famatua zen, gero etorri izan beste garai bat, eta jatetxe bakarrikan izan zen, eta duela 18 urte, nik hartu nun. Eta orduz geroztikan ere, garai ezberdinak pasaitugu. Tartian 2008an erreforma bat egin genuen, eta orduan gaur egun ezagutzen dugun Gazteluk, irikitzen du goizetan, gozaitako. 2 gozari mota emateitugu, gaziak eta gozoak. Gazitan aguakate turrada arrautzakin kriston arrakasta daka. Eta gozotan, jendeak gehien eskatzen duna, bada briotxe torrada plantxan mermeladakin. Eguarditan bazkariak ematen ditu, eta larunba gauetan afaria. Eta igandetan itxi iten dugu. Eguardi orduan, batez ere, eguneko menuakin lan iten dugu. Bada eguneko menu
bereziago bat, eta badakagu gero ere kartako eskaintza bat. Eta adibidez gaur, bazkagu makarroi batzuk karbonara eran, baina gero egiten dugu gorringoa eta trufakin montatu, eta horrekin alino bat zela, eta horrek berezitasun bat ematen dio, ez? Edo itxaskitarrainez beteriko ostopila. Eta gero, egunero izaten ditugu gutxinez bi arrain fresko, gaurkoan adibidez bertako antxoa, garaian daola, eta izokina dakagu. Eta gero ere antzeko postreak bazkaria bukatzeko. Ondo irutzen bazaizu, oan sukaldea pasako gea, eta horra salduko izuet gaur egun arrakasta gehien dakan platera nola prestatzen dugu. Prestatuko dugun platera izango da zerri iberiarran saieskia, xamur-xamurra. Horrela deitzen diogu guk. Lehenengo pausoa da saietxa prestatzea. Hori gau guztian usten dugu labian egiten, beraz, aurreko egunetikan hasi behar dugu prestatzen. Eta hortarako, hartzen dugu zerri saieskia, botatzen diogu gatza eta piperrautxa, gero baratxuri eta perrexilo olioa eta teriyaki saltsa. Eta guzti honekin bustitzen dugu saieskia. Gero saieskia hau sartzen dugu hutsean egosteko poltsa batean. Lurrinean gau osoa egiten. 85 gradutan. Gaueko prozesu hontan haragila egosi egiten da eta mantxo egiten denez haragila asko biguntzen da, bai? Eta era berean, nola poltsean sartu dugun teriyaki saltsa eta baratxuri eta perrexilo olioakin, hartzen ditu zapore guztiak. Hutsean ontziratuta eta labean egositako gauza ezberdinak ere egiten ditugu saieskiaz aparte, bai? Adibidez, azken aldian, txal matrailak lapikuan egosi beharrian 6 orduz edo hutsean ontziratzen ditugu, eta hori ere gau osoan 11 orduz egiten dugu labean. Gau osoa labean pasata gero, hurrengo goizean haragia ja inango da, eta orduan guk ateratzen dugu saiesia eta gure hotzgailutan gordetzen dugu behar dugunerako. Gaurkoan, zuzenean labetik atera, poltsairiki eta parrilan egingo dugu. Orduan parrilan dator bigarren sukalde teknika. Honek egingo dio haragi xamurronei ikatzaren eta parrilaren ukutxua eman, kearen zaporea, eta baita egingo du ere bai teriyaki saltsa, ehatxita daukan saltsa hori, nolabait karamelizatu eta gozotu haragi. Plater honi osagarri bezala jarriko dizkiogu patata frijitsu batzuk. Baina emango diogu zapore pixka bat. Eta hortarako guztiko ditugu patatak olioakin eta pimentoi gozoarekin, tomilloarekin eta oreganoarekin. Eta horrela frijitsuko ditugu. Jatetxean asko eskatzen den plater bat da, nik uste jendiai sorpresa ematen jola, nola zerbitzatzen dugun txerri iberiarran saieskia hain xamurra eta hain guri-gurila. Platera aurkezteko orduan jarriko diogu saltsa braba pixka bat, saieskia txingarretik aterata bere saltsarekin, eta frijitutako patata hauek. Azken ukutxua izango zen tipulin pikatua, gainetik bota, eta horrela platera preste egongo da gure jangelara eramateko eta bezeroak haragi xamur eta guri-guri jau dastatzeko. Joseba, hemen dakazu gure plater berezi hau, zerri iberiarran saietxa, xamur-xamurra, eta dastatzea etorri beharko zu. Errenteian gaude eta gure etxeko atiak zabalik daude zutzako. Haupa! Haupa, Aritz, artista hutza eta saieski horrek itxura bat txekan, xamurra hau zain dikena, Meka, txita. Tatuajea nahi alde, deitu joko nahi, da jaten ematen baiok, tatuajea ingoik. Bueno, besarka da hondi bat eta urren arte. Hemen gurian jarraitzeko, baitu, bakizu telebista pixka magia iteula, eta egozita zekau hau. Sartu zio labana, txak, eta ikusia dein da hola. Hau kontu zin biharteko, bale? Tatuajea bezala. A ver, kontau. Ingo ekenek, iriki, hola, txukun, suabe, eta jun berdek mamila eteatzen. Zatikan gero barruan sartu berdi jau, irugiarra, tipulak ingo xatuta, eta eteatzen patatare bai botako jau, eta nasketa hori barruan sartu berdi orduan. Kontu zibiliai puskatu gabe, bale? Venga, suabe. Habe, bazekaten hemen, baitu, hemen pare bat eskat, hau ondizioek,
usta txikilloakin. Venga. Txiri june ateatzen, bale? Bai. Utzi okazala pixkat, bestela, puskatu ingo eta. Hola. Goiko partian hola Bai, boroltxo eta bat, gero mamila ateatzen jok, Zu. aldeken dana, baina utzi geruza hola loixan marra. Ello gutzi fin-fina, bestela, Lasai. eroingo zaigo. Eta utzi, impulsoa nahiko hona, Ni ezta? pulsoa nahiko naukat, daukaten faio da eskertixan, ez? Eta askotan jendia ez da guztiz fiatzen. Bai, eh? Bai, ez da guztia, esku Bueno, eske hori kordu nola hartzek arkatza, ezta? Arkatza hola, Bai. eta makina be, bai. Eta arkatza nola izatek, nik guandela gutxi kontuatu nintzen bezate, eskarraitu gena zeatik eusti, Claro, bestela dana borratzen zoia. zoia. Tinta, dana zanpatu, zikin duitek. Bai. Katxila. Bai, horrek bauka trukua. Ondo ze, Vale, ondo ze. orduan. Bueno, ekin joko horrei, Honek, tiki. eta ikeuk, ik nundakak A estudio, ver. ik nuntatuatzeo bezala jendiai. Ni hor nomada bezala ibiltzen naiz, alde batetik bestera. Baina, bueno, orokorrian Bilbon ibiltzen naiz, Vale. bertako La Dotline estudioan, Alesarrian, Vale, behasainen be, behin betiko tatun, vale. eta azken alizan Donostin be... Eta hau dizedek, igual nik ikusteaten bezala, basaudek, ni surfan munduan Bai. juten hau, A nire ver. historiak, basaudek jendia, bere taierra sekakela, bere tablak itixikela, eta bemarka itikela. Baina gero basaudek shaperrak, Bai. deitzekela tablak shapeatz izkikenak, horiek ibiltzitu marka desberdinentzako tablak iten, da bere firmak Bai. iten. I horiek bezala, iznomada horiek bezala jutekela, horrek, ze juteke, taier desberdinetan, maskarakin, horiek lijakin, maskarakin, eta- lijakin, da, vale. baina ire herramientera matek, ohandakak herramienta guztia. Ez, nik beste ana bertan hartzeot. Tintak, ez dakize, horratzak, da, baina erramentia nik eramateot. Hori Nik, kutsilua kutxila bezala, sukaldari jena bai, bezala, ez da? hori da. Navaja iria. Eta nik kajatxuak Vale, inoia, vale. da hortik ibiltzen naiz. Vale. Bai, normalian hemen, Euskal Herri mailan, da gero izian behin, bueno, Barcelona, Madrilera, Bikain, pixkat klientelia nun, Eta ia neuan, area. Hori da. Eta, adibidez, oain egungo musikeroa bezala, eta joela gustatzen estilua eta jakitia ze estilo iteuen, baina badakit badaudela estilo desberdinak tatuaje munduan, ez da? Bai. Ize estilotan sartzeaiz, ose nundik nua ibiliko aiz, gutxo gara. Nik esango nuke neure estiloa dala hola pixkat old school esaten dana. Vale, Amerikar tradizionala, Vale. pixkat, linea lodixak, kolore Vale. bizixak, eta hiri adibidez, gustatzen zaizkikenak itia hiri soinien eramatikena bezala guaituk, eta hor baziok adibidez, Bai. Nik hiri janaria bitea, baina Claro. nik tortilla jateia, tetzekiat, ez da? Bai. Nik tatuajiekin pasatzen da pixkat jatetxeekin bezala. Nik imaginatu zuk eukiko itxuzula lagun sukaldari pila bat, Bai. ba, noiz behin kajungo zala bertako jatetxetara... Du dio, a Hombre, ber. esa gongo... Hola ikastea gaina, bestian Hori. aguten, da goxatzen, da aldatzen, da... Ba, ni gustatzen bat eramatea lagunek dauzken estilo ezberdinetako tatuajiak. Vale. Eska, souvenir bezalako... Elkartrukiak itxeitzuko askotan. Bai, Neuk eh? zuri batein, zuk neuri beste bat, gero batera juten gafaltzera, eta dana posik. Ondo, eta zenbat irautik adibidez tatuaje bat iteko, zatik, denbora izaten dek, ez da? Bai. Hombre, ba behitxu, lehen esaten ebana, hola, tamaina nik deitzekatena txikisa, Bai, pues, ordu eta erdi, 2 ordu, bikain. alako zehose. Gero ja, beste gauza ondixak, pues, Eta gero basekia zeudekela gauzak, adibidez, zeudek tatuadoriak, ez da? Bai. Etxekiat, grafitero batei bezala. Vale. Etzako la gustatzen. Injak marrazki hau hemen hola. Claro. O injak tatu hau hemen hau hola. Osa, gehiago gustatzen zuen, zuen nortasuna teatzia, Claro. ik nahi esaiak ze nahi deken, eta nik nire ideia iteiat, ez da? hola, nire gustora biltzen naiz. Claro, igustako Azkenean, ibiltzea eta ire flow ateatzek, ez da? Hori da, bazkenian ezuk bezatuzuna. Igual duztuzu plater batzuk zure tokia emate gatzuna. Zaten motzue idazu... Ba, injak arrautza hola, injak beste Hori. hola, patata hola, eta beste hola, bale, batxean nintzak. Hoixe bera, bai. Nik askotan bezatu, jo, behin nere gana etorri basa, igual, zeo ze. Dek ire tatua gustatzen zaizkiolako, ez da? Bai, baina bueno, Baina, bizitza bueno, hontan danetik inbida. Baina ik esaten bezala, beti ere bai jendia irakustiok igual pare bat, o igual bueltat emate jo, gaurrena marrazia behatziok, Hori. bueno, hau itzaite gustago, hau aldatu jak, hor, beti zio joku Bai. pixkat, ez da? Bai, tatuajekin be askotan pixkat mundu hontan sartu arte, igual lehenengo tatuaji ez duzu ingo lako frikada. Nik adibidez, Mickey Mouse motorrian. Bai. Dices, ostia, igual Mickey Mouse motorrian... Ja, ziren ez egin goira etortzen, ez da? Baina, azteza, lehenengo nere aman omenez, ez dakize, gero,
futbola gustatzagatelako, beste zehoz, eta bukatzozu, ja, hainbeste tatuaje dauzkozula, azkenengo tatuaje dituzula, pues... Bai, txakurran izena, Oh, txakurran izena, Hala, nebikote txakurran izena, galagatik. Bitxu, da zema txakurra dauzkozue. Bat euki gendun, bitxu. eta asko maite gendun, eta hor jarrizun. Buen alaba nadaka, beste semiana, eta azkenengoan atzekak guain dikan. Da zuria? Neri azekak kruasan bat. Bitxu. Bai, esatik nina okela, etxekiat. Hori kontau zizak. Vale, hola xen? Ezinio, hauze. Venga, perfecto. Oso ondo. Hemen dikan gero, azalak endu izkiak, zatik mamio aprobetxatu ingo jo, bai. Perfecto. Bai. Ondo. Bueno, eta adibidez, Bai. gero, ze guztezik gehiago, izan dugun bezala, hola garru bat bizkar guztia rapatzeikena, o izan dela gero balzoze txikilla, hola... Neu gustora nabien terrenuan izaten da, boixe. Pieza... esku baten tamainako piezetan. Vale. Bai, gero askotan, hombre, proiektu politxa dira, bai, bizkar oso bat itxia, ero tamaina hundiko zeo, baina... Hoi bai, egunak bihardia laiteko, ez da? Egunak bihardia hori iteko. Claro, egunak eta pazientzia eta fondua, bai. Bai, no? Egon zaitxe 8 ordu... Eta puntua, eta ondo, eta xarmakin, ez da? Bueno. Zenbatero egiten dek deskantzu bat, igual olako tatuaje luze bat inbiardeken nian. Nola kudeatzen dek hori? Klientia geha ezin da benian geixau. Zai betik gogorran egiten dek klientia baino gehiago aldekela, ez da? Saiatzen eiz hor, aguantatzen. Gero noiz ben katzatu, bueno, Coca-Cola txobat hartzera tengo momentu txobaten, o... Claro. Bai. Baina, bueno. Jendiak pentsa baino geixau aguantatzen dago, Bai, ez da? Bai. Eta leheno nik sekitenak, bendela 25 urte, tatuaje mitikoa guan hemen, ez da? Adibidez, hemen, eta hemen. Netxekiat. Hemen, espatarrain bat, adibidez. Espatarraina, o bai, ez gauza erraro batzuk. Hori ere aldatu indek, ez da? Guain gorfutzan eosin ataletan jendiak itin dixik bere tatuajeak, ez da? Bai. Jarraitzen dik izaten klasikoena hemen. Hombre, sonalde errezenak... Hemen hola bizkarrean, pamba. Sonalde errezenak beti izaten dira, pixkat. Bueno, eskura dauzkogun atalak. Gero, claro, ipini zeinke hankako plantan bebai. Ja, jendia, nik hemen gartetez ikusteko egunero. Nik gartet hemen, baiten bardek nahikelako benetan, ez da? Hoxe, baina, bueno, igual, eza guztiz atrebitzen eta ogurasuak ez ikustian idozu. Hori be askotan egoten da. Bai, Bai, no zeo baina... Ez dut nahi ondiokan inorrenteratzia. Bueno, jendia de poliki, lehenengo sonalde errezenak izaten dira, komuturrak, ero orkatilan, zoze txikitsua... Zein indek bere ziena, adibidez. Jende bat etortzen zeikenien gaur egun ikustekela batzuk arpeila margoen dana tatu hauta, hemen lepugan honean etortzen zeikela, hemen zea ezatekena olako tokatu zaizkikitia, bai. Iskat agresibua dek. Eta dago jendia lehenengo tatuajean nahi da bena, ja belarrixan. Ero lepuan, ez dut oso, suave, igual, ez dakit. Ibe askotan terapeuta lana ditzen dut. Bai, jendia inmoztu inberdio glasa ditu batzutan. Uste askotan pentsen bidala, ondo. Hori bizitza guztirako esaten dan hori, hombre, borrauleike baina, esatezu, igual lehenengo tatuajea eskuan inbiarrian, izu zeo, txukun haua, hemen. Da gero noiz behinka, alkandora luzi epintzen bozu, bai. Ez toz ikusten. Txiri, no? Esateken bezala, hori da. Bakoitzak bere gorputzakin itxeko nahi da bena, baina, egisa, bueno, neuke hainbeste tatuaje ikusi ditzutenez, eta hainbeste aldiz egon izenez, leku intimotan tokatu zekitia, leku intimotan ebai. Ipurdi... Bueno, bai, toki danetan. Hemen barruan, hola. Benetan? Bai. Eta ze jarri zian horra didez? Horre... Ze jarri zian? Smile, hori zedek. Ismael Smile, inglesez. Smile zedek, miaskatu, oso zeola, Smile zedek. Irrifarre, vale. Bai, gauza kuriosuak itxitxu jendiak, burura bez jatazko etortzen, baina... Jo, badao jendiare bai, igual, ez dakit, igual jarri nahi duna zerbait, eta bere hizkuntzan euskeraz o gaztela jere txinos jartzeik, eta inorrezte enteatzen, ez da? Hombre, da gero ipintzen dago sopa miso. Sopa miso. Claro. Hori bedanet dago, eta bueno, eta falta ortografikuak, eta... Neu jendia izatak, zuk bialtzen boztazu nahozuna,
Igo laiteio. Revisa izuzuk. Karo. Nien eiz horri biliko. Otilde bada, hojazia, baina gero ube danian be... Nien oia horre... Nien eiz euskaltzen dira. Vale. Bai. Nerekin, argi ukiko ziren, ganatorriko baitu, bueno... Zuk zez. Atxe gabe... Ez doko zu intentzik? Ese gehitzeko gola gorputzera? Nik etxe tatuajikan, etxekat. Ja, bueno, inoz ez da berandu. Ja, etxekiat. Esatena nola pixkat surfero... Igual gaztetan eukin nian, txoroa izen bat, hola, zeo zein otro, baina hor pasazizaiten txoroa izia eta... Bueno, txoroa izia ez, etxekiat. Nire oso aldakorra nauk, eta orduan pentsatzea igual askotan nebai gaur nahi jatena igual bi erretzetik, alain beste gustatzen. Bai. Etxekiat, etxekiat, Argi euki arte... Argi... Ez dago eze argi, ez? Argi argina, no? Baina... Etxekiat. Irutze zaitek... Ba, gustatzen zaizkitek, eta gaiztiat, esango baina, jendea zikakena gustatzen zaitek, baina nik baino izan auk izan tatuagiak itekua, bueno, nauk izan garbi zekat, etxekat ez da bat. Ba, bitxo. Baina, bueno, igual, se konbentzitu inberdiak, egunen baten oso zen berdiu. Hombre, ni beti edatzen ez pixka tortira itxen, baina. Bai, Argi eukiezkero? Eta gero esan diaunare bai, argi eukiezkero otro, oso gaztetxo bat etortze zaikenian, 15 urte, 16, guendikan nortasuna iten nahi gaitukela eta karatu gabe zekaula. Ere bai, nik uste gendegeon berko guala, hogei 18 artek, edade bat jarriko guan, eziteko? Ba, hori askotan, gurasuen baimenakin datozenean, legalki, legala da. Egixa da, ba, neube 15 urtekin buruan eukena ingo banean, horrealti, arrebiko nintzian. Orduan, ni saiatzen naiz, ba, hoxe, terapia lanetan, esaten, ba, boitxu, eizu tokin baten, ez tozuna begunero ikusiko, eizu zeo ze txikitsu haua... Ero, inbiarrian zeo oso... Ikusgarria, bizkat. Ikusgarria baino... Zu, ez dakit, igual... Ne lehenengo neskalaguna. Bai. Mireia, ba, maitxe dut pila bat, Mireia. Baina ez dut igual ipiniko hemen, Mireia. Igual... Bihotz bat intzak, Bihotz bat, moratxo batekin, eta zuk esan Mireiai, ba, bera dala, eta listo. Eta gero... Handei hori intziatek orduan, no? Croissant batekin, eta beste croissant bat etortzen bada, pues... Bai, hasta gero Nutella gartezio eta listo, no? Ai, ama. Ai, ama. Bueno, hemen itzein da itzein, arrautza sartu ditugu bertara, eta hauek hemen neongo dia 6 minutu. Mamila hola nahiko biunea duteko, dio labian bukatu ingo jaiten, baina, behitu hemen betetzekua, listo dakau, energia pixkat emango ziot, zan deuna hemen azalak, garbitzu pixkatxo bat, bai, horraz pixen bat dago zeuzen. Hemen pixkatu bat ziok, etxio kuidu ikan, baina txukun nindituk, Bueno. Oso ondo. Osea, patata preñada. Patata preñada, hobetia, bai behintzat. Bueno, eta bitarten ningo deuna da, ba, erreportegatik ustea jungo gea. Eta zehazki jungo gea, gertu osasun zentrura. Eta aurrekoan asko ikasi gendun, betu horre pirsinak mingainian da txarrak diala, da gure ziantzakota. Eta gaur bat torre bai, betu, askazala jatiana. Ikusiko zue, gertun beti asko ikasten deu, eta aholku eharrak emateizkigu, guazen ikastea. Kaixo Joseba, Eider Namuro naiz, gaur Eibarren gare, gertu osasun zentruan, eta onikofagiari buruz hitz egingo dugu. Badakizu zer dan? Bai? Ez? Guazen barrura eta ontsa salduko txuet. Onikofagia hitza. Etimologikoki, bizati dauzka, oniko atzaskala eta fagia jan. Beraz, argi dago, onikofagia da atzaskalak jateko ohitura txar eta zatar hori. Horrek oso gauza txarrak ekartzen dozkuz. Batez ere, batetik, haua eta gure lepua funtzionalki edo posturalki txarrera eramango ditu, eta min asko sortuko jakuz, eta bestalde, atzaskalen azpixan dagoan zikina, toksikuak, esmaltiak, gauza guzti horiek irentziko ditugu. Beraz, ez da ideia ona. Bueno, bale, lehenko hasiko gara, posturalki, atzaskalak jaten dauzenian, ze egiten duen baraian eta ze egiten duen lepuan aztertzen. Bai, hemen ikusten duen moduan, atzaskalak jateko mandibula, baraia aurreratu eta aldamenera eramaten dugu askotan.
Eta horrek, hemen gaur Tomas ekarri dut, aspaldiko partez, ezagutzen dozue, eta horrek eitzen da bena da gure mandibula aurreratu eta alde batera eraman biharra. Horrekin, hortzak apurtu leikeu, entzia bera edo oia kaltetu leikeu, baina hemen belarri aurrian dakaun artikulazio temporomandibularra ere kaltetu leikeu. Meñizko artikular badao eta horrek klik-klak arazo asko eman leikez eta mina ere bai. Eta gainera, Tomasek, kasu honetan, lepua dauka. Begira, ikusten, hemen burutik bizkarrezurra urtetzen da. Eta hemen gertatzen da, guk baraia aurreratzen baldin badou, lepoko vertebra hauek ere mobidu itzen diala. Eta elkarrekin pegau itzen dia. Zer nire hau esatia, hemen urtetzen dian gauza hori hauek nerbisuak dira. Nerbio hauek joaten dira adibidez gure besora, eta hauek guk atzaskalak jatiarren, hauek pintzatzen badia, bai? Hemen urtetzen da nerbio hau ere, hasiko da txingurritzen, min ematen, ondo ez mobitzen, hau da, atzaskalak jatiarren gure besuan mina edo txingurritze prozesuak ere aukileikeuz. Ez da bat ere ideia ona. Atzaskala jaten ditugunean, atzaskala azpixan dakaun zikindana ahora eramaten dugu. Lurra, zaborra, baina baita ere plastikuak, metala, zikina asko. Hortaz aparte, bakteriak egongo dira. Guk gainazal guztietan darelako bakteriak. Hauan ere bai, asko, baina aukuak horregomea da beta euren oreka dauke. Beraz, eskuak zikinetan auki eta ahora eramaten baldin baditzugu, bakteria hoien oreka apurtzen gara. Eta hauan bakterien oreka apurtzen danean, gaixotasunak aukileikeuz nahi ez ditzugunak. Beste arazo bat, gaur egun oso modan dao atzaskalak, esmalte desberdinekin, permanente, margotzia. Eta hor, kimiko, disruptor endokrino eta bestelako elementu oso txarrak dakauz gure gorputzen dako onak ez dianak. Atzaskalak jaten ditugunean, zikina, bakteriak eta toksikoak gare gure gorputz barrura sartzen. Eta ez pentsa hau umien kontua danik bakarrik. Gure gizartian 20% suposatzen da atzaskalak jateko ohitxura dakala. Ume zein heldu. Ze hitzen da olako kasutan? Ez da erantzun errezik, baina beste edozein ohitxura edo olako habito txarrak lagatzean editzugunean moduan, ona izaten da, identifikau jakin noiz jaten ditugun atzaskalak, urduri garenean, aspertzen garenean, eta horri aurreratu. Beste erabateko zerbaitein, eskuak okupauta aukiko dituguna, hartu zerbait pelota bat estutzeko, kubrik honetako kubo bat, edo eskuak poltzikora, eta aurrera. Itxura, estetika aldetik ere, ez da konparatzerik, olako eskuak auki, edo beste olako eskuak auki. Ohitxura oso zaila danean, zuen etxetako norbaitek edo ezagun ematek seguru eman da bela noiz edo noiz olako pintzel batekin oso usain eta zapore txarra dakan zerbait, ohitxura lagatzeko asmoz. Ez dia izaten normalian oso soluzio errezak eta gaina toksikoz beteta dare. Beraz, ez dut uste oso ideia ona edo komenagarri zadanikan eta bestalde, adibidez, berakatz pixkatera bilileikeu. Ez bajako importa berakatz usainakin kalian ibiltzia. Bueno, Joseba, espero dut gaurko aholkuak interesgarriak izango ziala, ikasi dugu zer dan onikofagia, eta Tomasetani hemen egongo gara Ibarren gertu osasun zentruan beste zerbait behar badauzue. Eskerrik asko eta hurrengora arte. Hau paider eta nola ez, asko ikasten dugu zurekin, da beti aholku eharrak ematitu hori bai, gero martxan jarri behar dia, Martxan jarri behar dia, zetik bai, askazala jatian eta hola nini, gauza txarra. Gero praktikan... Nik ez dizkia jaten, hori bai, guen garritu itizkiat asko. Nik utzin nun jatia, zetik nien paletan enpaste bat jarri zen, da jaten eta enpastia hanka, eta zen egun baten, jazta, ez ditu gehiago jango. Batzuk ospina ipintzen dabe. Bai, ez da, behar esan du, batzu ja, pixkat, edo hola... laka txarren bat eman zapore txarrakin, baina bai oso itura txarra dela, eta niken egin lepoako, eta zeako, eta bakterientzako, eta hola gauzak saiatu kentzen, txiriki txarraka, dana golpe igual ez da kendu behar, Bueno, gurean jarraitzeko, hemen behitu, egon nahi zau, oso horretak gatu da, patataia samura, irugiara puntuan, da tipulinare hor ondo sartuta. Honei, piperra hautza botako ziot, arrautza zuritukoet, eta ingo deuna da, ja, montaia prestatu,
gainerretzea sartzeko labea. Eta bestalde, zuk behitu, emendakau mingaina hau, mingaina honekin emendakau, holaxe jateko ere arraziok, baino, fin ibiliko baitu, bale? Orduan, dena bertan sartukoek, venga, ire kontu, hau beteko izkiat, baina, bueno, aurrena arrautza hauek hemen uretatik jarritutela, zuritu, eta venga, montaia ingo deu. Bueno, eta, gero, tatuaje munduan ere bai modak izaten dira, ez da? Hombre, Danian bezala, ez da? Arropakin bezala, Danian bezala. Eta modak, bueno, esaten da, ez, ziklikoa diala. Bueltatu ite aldia. Igual, oindala 20 urte modan zeuan zehose, tribalak bezala, danak ezautzen dugun tatuaje eta tribal bat hemen, ez da? Hori, txitxarro... Txarrantxare bai, hankan bueltan da, Nia nahiak sega txarrantxa gaina. Beitxu. Oin, hori berriz modan dago. Bai, Oingo gaztiak hor dauzke, tribalak, ez dakize. Iratxuak horrek ben modan egon zian, horrek ez ditut ikusi, ondio. Enarak, bai, asko ikuste ja, no? Bai. Gero klasikoak ez dira, inoiz moda pasatzen. Bihotzak, kutsilluak... Bueno, baina ez pentsa gure saioan dana izan dela jan eta tatu hau, Gube danetik indau. Ibiliga horre atal bakoitzean, plantatzen ginoen olako ekintza txikitxo bat. Bai. Eta horre ibili naiz hortuan, animali artian, baratzan, podan, eskilatzen. Eta hortan goxatuek, ez da? Zeatik, betiko gauzetatik aparte, gauza berrikin, da... Egunero historia berri bazan. Egun baten esnatzen izan Donostiko Tabakalerako rooftop hortan. Bai. Urrengo gunean genden Nafarroan arbola bat landatzen, eta urrengoan ondartzan. Horren da, bueno? Danetik antokatu zaikitia. Bai, danetik. Ondo. Bai, listo, hau, bete, eta gainerretzea sartu berdenik hau. A ber, horrela xe. Venga. Eta hori ja betetzen. Hau, beteko jo, horrela xe. Gillak. Gurin pixka jarriko jo. Goxatzeko pixka gehiago. Bitu, harren digu hemen gaur gone bai. Bueno, Mikel, eta nahi guain ezautze jakela, ze proposatu goian nik nahi guain, zein goian? Nik zuri ikuste zaitxu dola, pixka biurri. Bai? Bai, ez dakit. Inoiz inorreketziak, esan hori, Inoiz, igual, nengo izan miko nahiz ni. Ba, ez dakit. Hola, zehose surfakin lotura dukana... Txasuakin, bai, balitek, Ez dakit, jinjan moduko bat, holako... Vale, gauza txardanak zehose hona bazekate, hori Tailandiara viaje bat surfeko tablakinin, eta bertako hori askotan pasatzen da. Viajean jun, launekin, eta tanak zerbaitin da ekarri. Bertan berotu, eta venga, jinjan bat, petxuan. Tak. Jo hau peligroso izatek, ez da? Ze hor batekin aztekena geho jarraitu itei, eta bestia. Bai. Igual gurpil baten sartzen dago gezeitekena komeni, ez da? Hori da virusa bezala. Behin sartzen danean, bat itxosu, albuan beste bat, gero bixen artean tarte bat daukozu, eta hori bete biharra. Hoi jendeako izateu, dazkanian nola tatuaje asko, tatuajeak ikusi berren, utzuniak ikusten ez da izela. Bai. Nola eken buru, nola eken. Eltzen da puntoa, nun ja sabiz kalkulatzen hemengo ontan, zeitzen duten. Baina, bueno, oie, esaten da hori ez, sarna con gusto, no pica eta... Dudi gabe. Bueno, jungo gaitu pentsatzen, pentsa behar dio zerbait, Txantxangorritxo, Txantxangorri bat. Azteko, Nereita bat segak, eta familian bate baino gehiago segau txantxangorria, bai. Sekatek, ni guan diket sekat. A ver, ni piraña bat, hola, garrengo nian. Bueno, launak, gainerretzea sartuko deu. SRS, Arrauta garrutikan xamurra gehatu behar du, orduan, hemen. Minutu eta erdiola, gainetikan pixkat erretzia. Eta hau txukunduko deu, eta guantxe gatoz platera eratzea. Zailo eia indiuta. Bueno. Ia hau igual, oso ikateko jatola, zeatik amestela. Suave, Guztiak bizirik antzeko gara arrautza hauek. Hori mokaduak enten ezingo zuagan. Ez, baina pitan, Zaiatuko baitok. Bueno, nahuzi, eskerrik asko tortzait. Noiz, dastatu. Hemendikan bi egunea ja txintxilik egongo dira, ez da? Hemendikan bi egunetara, maiatzako 21. Primeranen, eta bueno, zube programa sakoratzeko... Bai? Zer dio? Regalo txikitxo bat ekarri batzut. Bata zuetako. Bai? Da, beste bate
Amaiei emoteko... Arre bai? Bai. Ona. Eskerrik asko, nauzi. Ja maia garritu dugu, Hola. Hemen txautziko jo. Horrela, ze. Oain jarriko jo. Kozinera bezala txuriz juteko. Ezin, dotore eta garbi eta argi. A ber, hemen, a ber. Hau atea berdiu erregabe, A ber. A ber. Ateako ju bat. Atoa letxe, eta ez izarretzen. Basuetako bestian etako. Bat. Idetzako. Eta bestia niretzako. Bat. Eta bi. Zeitxura sekakorre. Zeitxura korne. Nekin digestinu eitxeko be lana, Ingo ju. Sofan ez da inten, digestilua, Kirol pixkat iten, ez da? Bai, aktibidadia, que no falte. Nauzi. Mila esker. Eskerrik asko etortzeatik, zuei horreoteatik, eta hemen txedakau golko platera. Xeak, 100 patatak beteta. Dastatu, eta badakizue, animatu. Eta ikusi. Txiki bat itea, txiki jakin hasi. Agur.